Euskal Herriko mendien errepaso egin behar dugu, ze aizue, deskuidauta egon gara, aidanean, Euskal Herriko mendi katalogo berria egin dute, eta hementxe altuerak, hiru erregen maila, Euskal Herriko mendirik altuena, ba orain, emezortzi metro gehiago dauzka, hiru erregen mailak. Aizkorrik, uste genuena baino, 5 metro gutxiago. Gorbeak, metro bat gehiago. Eta Txindokik berriz, ahí va, 4 metro galdu ditu. Eta hau ez da broma, Euskal Herriko Mendi Federazioak katalogo berria egin du, eta katalogo honetan altuera hauek aldatu egin zizkigu, eta beste hainbat gauza ere bai. Patxi Gale, arratsaldeon. Arratsaldeon. Euskal Herriko Mendi katalogo berriaren, nola esango duguzu, ikuskatzaile, arduradun, berritzailea zara, ez? Bai, ikuskatzailea, edo berrikusketa egin duena, edo errebizioa egin duena, bai. Egin dutenetako bat. Aizu, eta aldaketa hauek, nondik etorri dira, edo GPS-aren erabilera, edo lehen gaizki neurtuta geneuzkan mendiak, edo ze pasada? Bueno, ni pixka bat txundituta nago prentzan gehien entzuten dena hori xe delako. Datu, egia da datu berezia dela edo bitxia edo, baina guri ez zaigu horren beste edo ez zaigu hain importantea iruditzen. Ez da mendiak apaldu edo hazi egiten direla, kontua ez da hori. Da, aipatu dituzuen adibide gehienetan, arrazoia da edizio honetarako lehen erabiltzen zen iturri altimetrikoaren ordez, kartografia zehatz baten ordez, orain beste bat erabili dugula, eta orduan altuerak diferenteak direla. Orain arte, azkenengo edizioa paper euskarrian izan zen 1989koa, eta 14 urteren ondoren hau atera dugu, eta orduko iturri altimetrikoa izan ziren, orduan uste zelako zehatzenak horiexek zirela, Foru Aldundien 1500 eskalako mapak. Orduan ere sartu ziren, bueno, bazeuden iparraldeko tontorrak ere, eta Ipar Euskal Herrirako erabili ziren 125.000 eskalako IGN-eren kartografia. Orduan, iturri diferenteak ziren, eta altitudeak ere mugako mendietan diferenteak ziren. Eta orduan, pixka bat gauza horiek bateratze aldera, aurtengo revisioan, erabaki genuen, hegoaldeko tontorrentarako ere erabiltzea IGN espainiarraren 125.000 eskalako kartografia. Orain gainera estatu osoa dago kartografiatua, IGN-ren webgunean kontsulta daiteke kartografia hori eta horretan oinarritu gara. Badago adibideen artean bazegoen bat oso behar bada deigarriena, Euskal Herriko mendirik altuena hiru erregeen mailak 18 metro uste dut izan diela diferentzia alde handi egia da. Bai. Kasu horretan, hor irudian ikusten da, egia zan akatz bat zegoen aurreko katalogoan tontor altuena fitxatu beharrean, fitxatuta zegoen aurregailur bat, justu Frantziako mugan, edo Frantziako muga, beharneko muga, ukitzen duen tontorra. Orain, pantailatik apur bat eskuinera edo kanpora gelditu dena, eskuinean deko aldean. Orain hori zuzendu eginda eta punturik altuena paratu da. Hori da Aragoi eta Nafarroaren arteko mugan dago, eta altuena hori xe da. Orain ikusten dena, irudian, aurreko aldekoa da gailur frantsesa, apalagoa da, eta lehengo altura hori zen. Patxi, errepaso azkarra eginda, Aralarren adibidez, Gambori, lehen baino, 11 metro gehiago eman dizkiozue orain. Bai, hori da kartografia desberdinen ondoriozko kontu bat. Baina badakizu gu askotan, erabideotan, anekdotarekin geratzen gara, hemen Txindoki, Txindokik 4 metro galdu egin ditu. Bada kuriosoa behintzat, ez, Patxi? Bai, mapagileen kontuak dira, erabiltzen diren sistema informatikoen ondorio hutsak. Eta aizkorrek 5 metro galdu ditu, eta hau guztia Mendikat blogean dago bilduta, ez da? Bai, bueno, blog barik webgune bat da, baina parte hartzea handia daukan, eta mugimendu handia, informazio trafiko handia daukan webgune bat da, eta errebiziorako oso baliagarria izan da, sare sozial horren erabilera, kolaboratzaile asko parte hartute, ikusten duzu hemen Dikar, La Biblia de las Montañas, Javi Urrutia izan da, horren eragilea izan da errebizioaren
oinarri nagusietako bat ere. Eta errepaso eta... eginez, Patxi, konturatu gara, mendi batzuk katalogotik erori egin direla, erori nolabait esategatik. Bai. Adibidez, Bardeetako Pizkerra. Bai. Arrazoi diferenteak egon daitezke. Kasu batzuetan izan da, lehen altuentzat geneuzkalako zeudelako katalogoan, eta orain konturatu gara, kartografia berrien arabera, ez direla altuenak, eta orduan ordezkatuak edo kenduak izan dira besterik gabe. Beste kasu batzuetan, eta Pizkerra da euretako bat, beste imperatibo batzuk egon dira. Kasu honetan, debekatuta dago igotzea. Bardeako juntak jakinarazi zigun, Arabako Federazioak egin zuen kontsulta zuzena, eta esan zioten ezetz, ezin zela igo eta urte osoan zehar debekatuta zegoela ibiltarien pasoa. Hegaztiek abiak egiten dituztelako inguru horretan. Bitxia iruditzen zaigu, ze ondoan dago tiro poligonoa, ondoan pare bat kilometrora, eta bertan ez dago problemarik hegaztiekin ez ezer. Hori, Bardeetako Pizkerra, bai, eta garbi esan duzu gainera. Arabako Larraza, Gorbea ondoan. Bai. Bai, hori erori egin da katalogotik. Bai, hori gainera, kasu bitxia da, ze Arabako bigarren gailurra da, altueraren arabera. Lehenengoa Gorbeia da, Bizkaiarekin partekatua, eta gero Toloñoko mendilerroan dagoen Larrasako Larraza, mendi hau. Hau, kendu egin da, Arabako Mendi Federazioak bultzatuta, egin delako ikusi da, tontorra pixka tondatzen ari dela, jendearen pasoagatik eta hori, nahiko vertikala da, arriskutsua eta... Ireki den bidea ez da oso segurua, eta orduan ingurumen inpaktuko txosten bat enkargatu zuen Arabako Mendi Federazioak, ikusi zen komeni zela katalogotik kentzea eta ez bultzatzea bizitarien joatea. Eta horregatik erabaki zen, bueno, espresuki eskatzen zen txostenean katalogotik kentzea, eta bueno, katalogoa federazioarena da, azken finean, orduan imperatibo federatibo, nola baita esatearen, eta bueno, ia... errekuperatzen den edo... Oso errepaso azkarra egiten ari gara, baina adibidez mendi batzuei izena aldatu diezu, zuk Euskaltzaindian onomastika sailean egiten zu zure ekarpena ere. Eta adibidez, Balaituz ezaguna ez da Balaituz orain? Bai, bueno, horrek ez dauka euskal izenekin zerikusirik, bai. Baina Pirineoko kontua bai hor izen aldaketa bortitzak egon dira, jendea txunditu egingo da horrekin, baina kontua da orain arteko ediziotan euskal grafiak errespetatuak izan diela, oda euskal izenak euskal grafiak idatziak izan diela, zuzenketa hori 80-an egin zen, aspaldian. Eta baita Kataluniako Pirineokoak ere katalanez ipini ziren. Oda, bizibilidadea zeukaten beste hizkuntzak ziren euskara eta katalana. Baina gero, Aragoi aldean eta Pirineoko iparraldean ere badaude beste hizkuntza batzuk, aragoiera, dialekto diferenteak, eta iparraldean okzitaniera edo aranesa edo nahi duzuen bezala deitu, gaskoina ere deitua. Eta orduan, egin duguna izan da, grafia frantsestu horiek, orain arte eta gure artean oso normalak izan diren, Binemal, Balaituz eta era horretakoen ordez, ipintzea mugan daudenetan, mugan dauden mendietan, aragoieraskoa eta okzitanieraskoa, iparraldean dauden horietan okzitanieraskoa, propioa nolabait. Hau da, mendi bakoitzak eraman dezala bere izena, dagoen tokiko hizkuntzan berean, eta ez beste batean. Hori izan da pixka bat irizpidea, eta horrek denbora beharko du hori guztia normalizatzeko, baina hizkuntza horiek ere bizible egin behar dira nolabait, eta gure ekarpentsoa egin nahi izan dugu. Bai, beraz, Balaituz nola izango da, Patxi? Ni ikasi ez dago? Aragoi aldean Tukamoros edo horrelako zerbait, eta esaten diote, eta ipar aldean Okzitaniaz bat laitoz, bai letxoso horrelako zerbait. Eta gure artean asko ezagutzen duten Monteperdido? Monteperdido izen neotoponimo bada, 19. mendean ipinitako izena, bada jakiten nork ipini zion eta ipini zion frantsesez, Monteperdido. Gero itzulia izan zen eta inoiz eginda aragoiera zipintzeko saioa, baina bertakoek mendiguneari treserolz esaten diote, eta tontorra altuenari punta treserolz. Kuspide treserolzekoa edo treserolz da hiru aizpa edo horrelako zerbait. Beraz, hemen dago horrela, ez da esango perdidon izan ez, baizik punta treserolzen edo hori izango litzateke bintzate. Monteperdido ez dugu baztertu, katalogoan ere agertzen da edo utzi da izen hori, izen desberdina eta badu bere justifikazioare. Neotoponimoa izan arren, ez da popularra, baina...
Ibai, zerbait zeratu nahi zenuen, ez? Hemen tertulian, Ibai Fernandezek galdera. Keso, Patxi, galdera bat baino ez, kuriosidade moduan, hor, hirugarren mailaren tontorrean badago San Francisco Xavierren alako eskulturatxo bat, ez dakit neurketa horretan zen olako eragina duen horrek, ez dakit neurketa berriaren puntan dagoen edo bestean. Ez, hori da, tontorra, benetako tontorra hori xe da. San Francisco Xavier dagoen punta, hori da tontorrik altuena. Hori da, oraingo altuera, orain jarri dugun altuera, tontor horri dagokio. Irudian, eskerrekoa. Beraz, aurretik igo dutenek, igo dituzten 18 metro gehiago, orduan? Bai, bai. Gaizki ipinita zeukaten edo gaizki erabili zuten altuera, baina hori da, bai. Oraingo altuera da zuzena eta tontor hori da. Kurrikulumean aldatzeko diot, zugal. Baten batek aprobetxatzen. Zer, mendizalea zarazu, Ibai? Bueno, ba, tarteka joten ez, baina... Tarteka, tarteka. Zut, Patxi, katalogoan 900 inguru tontorra gerei dira. Zer bat dauzkazu eginda? Bueno, nik, egia zen, nik beti zen naiz bilduma zalea, hori da, pixka, katalogo honen helburuan hola bai. Eta nik aurreko ediziotik mendik guztiak neuzkan eginda, eta orain sartu diren berrien ondorioz 13 falta zaizkit. 15 faltatzen zitzaizkida, baina ja da 2 egin ditut. Ginak ditut urte honetan. Bueno, apurka-apurka tatxatuko ditugu horiek ere, eta, bueno, beste leku berri batzuk bizitatzeko aitzaki bada ere katalogoa. Patxi, mendi berriak aipatu dituzu? Mendi berriak? Berriak katalogoan. Ja. Bai, horrek ze esan nahi du. Esan nahi dut lehen dik ere mendi horiek bazeudela hor. Bai, noski, bai. Baina inork ez zituen aintzat hartu edo katalogoan agertzeko. Eta horrein, pixkat, haren garrantzia sohartuta gehitzea erabaki dugu. Hori ere ez da baidagarria izan daiteke. Garrantzia altimetrikoa, igotzearen tradizioa, Euskal Mendizaleek maiz igotzen dituzten tontorrak diren ala ez, horrelako irizpideak edukitzen dira kontuan. Eta horiek neurtuta, proposamen batzuk izan ditugu, batzuk onartu dira, beste batzuk baztertu dira arrazoituta, eta aurrera. Iro? Orduen hori altuera aldaketo ise egik izan duk, gauza tekniko batzuk egik, azken baten? Bueno, hor nien aiz horretan teknikoa, baina mapak normalean orain arte, ezagutzen eskuen manejatzen ditugun mapak normalean egiten dira argazki aereo batzuetan oinarrituta. Normalean zonalde berbera ateratzen da edo erretratatu egiten da bi aldiz, angulo diferenteekin. Eta gero, orain prozedura informatiko batzuekin, angulo desberdin horiekin, ateratako irudi horiekin, berregin egiten da erliebea. Eta horretan oinarrituta egiten dira akotazioak, jartzen dira altuerak. Gutxi gora berako kalkuluak dira, oso zehatzak izan daitezke, oso programa sofistikatuekin, baina azken finean apreziazioak dira. Ez daude neurtuta ez bertan altimetro batekin, ez sistema trigonometrikoekin, anguloak neurtzen eta bar. Eta aurrerantzean badirudi, orain ja martxan ipinia, IGN-ek ipini du ja martxan beste sistema bat, hain neurketak egiten dira laser bidez. Eta egit ikusi dituzuen adibidez neurriak hartzeko gela batean orain laser bat botatzen da eta jabada jakiten zenbat metro dauden luzeran edo zabaleran edo bat. Horain hori egiten da hegaldiekin, hau da hegazkin bat pasatzen da eta punto batzuk neurtzen ditu laserrez. Eta orduan, biltzen da altitudea eta koordenatu zehatzak puntu horretakoak. Eta orduan egiten da olako puntuen odei bat bezala, eta puntu horien altitude zehatzagoa ezagutzen da, ezagutzen omen da. Hori ere behar bada, horrere egon daitezke kalkulo akatzak, edo... Baina, teorian hori da azkenengo teknologikoki hitz egin da, edo azkenengo teknologia horrelako akotazioak egiteko. Eta badirudi etorkizunean ere horrela egingo direla mapak ere, edo horrela akotatuko direla mapetan agertzen diren altitudeak. Eta honek patxizez... Garbada horrek ere aldaketak ekarriko ditu, baina, bueno... Bai, aldaketak aipatu izan dira ez, munduko beste mendi batzuen altuerak ere aldatu egin beharko dute iren. Adibidez, Everesti buruz hitz egin da, edo beste mendi batzuei buruz, ez? Bai. Hombre, hor, diferentziare bada, batzuetan nik Everesti buruz irakuritako zenbait zeretan,
aipatzen da ere orogenia, lurra ere edo lurra zala mugimenduan dagoela, gauza batzuk igo egiten diela, beste batzuk jeitsi egiten diela. Hau da, hor ja, bai, esan genezake benetan mendi batzuk apaldu egiten diela edo hazi egiten direla. Baina gure kasuan ikusten dut, 80-etik ona ez dut uste hori apreziagarria denik gure Euskal Herrian edo gure mendi hauetan. Ia epe luzeko neurketekin egin daiteke, ba, mende batean edo baten buruan egondako aldaketak behar bada uki dezakete justifikazio hori, baina ez gure kasuan nik uste dut ez dela, kontua ez dela hori. Gehiago dela neurketa sistema diferenteak eta zein hartzen den erreferentzia bezala. Nik ez dakit zuek inoiz entzun duzuen, baina Frantzian adibidez, altituden erreferentzia da Mediterraneo itsasoa Marseillan, uste dut. Eta Espainiako erreferentzia tradizionala zen Mediterraneoaren maila batazbestekoa Alicanten. Itxasoek ez dute beti altuera berbera, dirudienez, Kantauri itxasoa edo hegoaldean, Huelva aldean, Atlantikoak eta Mediterraneoa Alicanten ez dauden maila berean. Segun zein hartzen duzun, oinarri bezala ere, egon daitezke diferentziak. Ba, bueno, gauza horiek azken finean, badute puntu konvenzional bat edo pixka bat arbitrarioa eta, horrek ez dauka, buelta askorik. Ba, hortxe dago kontua eta benetan, Patxigale, asko estimatzen ditugu, gaur gurekin itzegin izana, eta mendikat, esan dugun bezala, horri informazio gehiago eskuratu izango dugu. Bai, erakutsi, liburua, bai. Hemen duzue. Bai, Pirenaika, bai, hori da, ez? Bai, Pirenaika argitaratua da. Hori da, eta liburu horretan aurkituko dugu informazio guztia edo bestela mendikat. Patxigale, benetan eskerrik asko, eta agur bero bat. Zuei. Tira, zuek oso mendizale galtzarete, Manu zuetzaitut mendian ikusten, eh? Ni nahi guibili nintzen gaztetan. Bai, eta Euskal Herriko galdetu ba ezaket, Manu Agirreri hau galdetzerik baldin badut. Ez, Euskal Herriko mendirik erakargarriena zuretzat, gustagarriena edo? Ba, ni askotan ibili izan naiz Ernillo eta Xoxote alde hortan, da hor inguru hori. Hortxe, bai. Iro? Agalar, hori. Iro guztoko mendia? Anboto, ez da baietz? Bueno, nik Anbotoko Mari Horrikan kobi. Mari Anbotokon kobi. Ez da garen moruko lekurik. Zerratik ez da garen moruko tokirik? Ba, ez da eulako. Da gainera, energia berezi bat da eulako, uste dutelako. Ah, bai? Eta komenio jatzu eta nahi joetik. Indarra ematen dik. Bai, jauna. Ja. Dertu mehungu no. Katxalin? Na, disimulatura ezin dut, ni mendia gutxi. Ez dago disimulatu beharrik, eh? Ez ez baina. Eta gainean, kontuatu nahi ze ignorantzia hondi dakaten, mendi neurtzeko kontuentan. Uste nun hori ja hongo zala, superatuta, totalmente esan nahet. Ja GPS-ekin, o... Ja, Ibai? Nik izagartuko nuke, hor, erretik, gertu. Aha, no, markatu? Agotxetik gertu, izagartago, handik ikusten da Pirineo guztia, eta Iruñeko Iruñerria baita ere, oso bizta, ederrak. Hobenda garria.